Apa, egunon. Egunon. Hola. No sé si nos sentamos o no. Yo aquí. Venga. Izango dira Barakaldon, eta 10-12 urte bitartekoentzat izango dira. Bertan komunikazio... Eskerrik asko. Lehenengo eta behin bioi, eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko Barakaldon ekimen hau aurrera ateratzeko aukera emateagatik eta zorionak Maite Urtsintxatik egin diguzuen proposamen honengatik. Ekimen hau Barakaldon eta Beken izango da, eta zergatik Beken, leku bikaina delako, gertakizun jendetsu asko egin izan direlako eta gertatu izan direlako bertan, oraindik ere toki garrantzitsua dalako, naiz eta pandemian egun hauetan txertoa ipinten ari dira, txertoa ematen ari dira Beken, ez da? Eta, hori da dudari gabe bizitzen ari garen momentu honen ezaugarrietako bat, ez da? Urtsintxakoek proposamena egin zigutenean, txertoa pandemiarako zerbait garrantzitsua dan bezala, pentsatu gendun Urtsintxak egiten zigun proposamena Euskararen osasunerako ere txerto egoki bat izan zitekela, eta horregatik hasieratik heldu genion gaiari eta azterketari, eta ikusi gendun ikusika udalekoen antzeko zerbait egitea, txerto moduko zerbait izan zitekela, alaia eta eraginkorra Barakaldoko neskamutikoen artean, udako aisialdian Euskararen erabilera sustatzeko. Esan beharrik ez dago, ze garrantzitsua izan den pandemiako urte honetan, joan den iraila ezkeroztik, hezkuntza berreskuratzea. Haur eta gazteak ikastetxeetara eta unibertsitatera eta lanbide hezkuntzako zentroetara bueltatzea eta aurrez aurreko formazioa jasotzea. Eta hori posible izan da, konpromiso sendo bat egon delako, familien partetik, irakasleen aldetik, ikasleen aldetik, erakundeen aldetik, ikastetxetako arduradunen partetik, eta horri esker, ikasturteari hilabete parea falta zaio bukatzeko, eta itxura guztia dauka, jarri genuen erronka zail hau behar bezala beteko dela. Urtebete honetan ez da erreza izan, gure eguneroko harremanak eta kaleko harremanak modu normal batean bizitzea, eta oraindik ere muga batzuk dauzkagu eta restrikzio batzuk dauzkagu, hemendik udara bitartean gurekin izango ditugu eta seguruenik udan zehar ere bai. Baina horrek ez du esan nahi dana bertan bera utzi behar dugunik, eta egin beharreko gauzak egin behar ez ditugunik. Alderantziz, egiten alegin behar dugu eta zaindu behar duguna da egiteko modua. Hori izango da, txertoak danok babestu arte egin beharko dugun bizimodua. Eta hori izan da arrazoietako bat, babesteko Urtsintxak Barakaldorako proposatu zigun ekimen hau. Barakaldoko aurren artean, 10-12 urtetik berakoen artean, 5-4 euskal hiztunak dira gaur. Eta aurrerapen hori itzela da. Amaia alkateak beste zenbaki batzuekin aurkeztu du, nik 10-12ko adintartera ekarrita aurkezten dut, baina egindan saltuaren datu egoki bada, ez da? Kontuan izan duela 30 urte gutxi batzuk baino ez zirela. 10-tik bat gutxi gora bera. Eta gaur aldiz, familia askoren erabakiz errealitate hori guztiz aldatu da. Toki askotan eta Barakaldon ere bai. Eta esan bezala, edade hortan, 10-12 urte bitartean, Barakaldon, 5 haur gaztetatik 4 euskaldunak dira. Euskara hartu dute eta euskara jaso dute, baina ez dute errez izaten, beren eguneroko bizimoduan toki askotan hizkuntzaren erabilera egitea. Eskolaz kanpo, euren eguneroko bizitzan eta aisialdian, bultzada behar dute hizkuntza gehiagotan erabiltzeko. Sarritan,
familien osaeragatik eta inguruginearen eraginagatik zail izaten delako euskaraz hitz egiteko aukera hori izatea. Eta horregatik hartzen dute garrantzia eskolaz kanpoko honen moduko ekimenek hizkuntzaren erabilera bultzatzeko. Uda honetan Barakaldon egingo dugun programa hau, udaleku hauek, esperientzia pilotu bat izango dira. Gure asmoa da, uda honetan Barakaldon egingo dugun esperientzia honetatik ondorioak ateratzea eta datozen urteetan modu egokian beste udalerri batzuetara ere zabaltzea. Milaka eta milaka haur euskaldundu ditu euskal eskolak. Eta gazte horiek kalean ere euskaraz entzun nahi ditugu. Eta horretarako bitarteko asko behar izango dira. Eta Barakaldoren alde esan nahi dut, Barakaldo izango dela aitzindari proiektu honetan, eta uste dugu Barakaldon euskarak hartu duen garrantzia azpimarratzeko modu badala udaleku hau hona ekartzea. Ikusika udalekuek ederki beteko dute aurrei aisialdirako giro eta ingurune euskaldun egokia emateko helburua. Batetik bekek berak, erakustazoka oso egokia delako, baita pandemia garaian ere, beharrezkoak diren osasun neurri guztiak aplikatzeko. Bestetik urtzintza taldeko begiraleen sormen eta irudimenari esker, neskamutilek euskararen unibertsoa modu ludiko eta jostalari batean irabaziko dutelako. Era divertigarri batean, jolastuz. Eta Amaia alkateak esan duen bezala, familia askorentzat ere lagungarri izango da, beren lanak eta zereginak uztartzen lagunduko diegulako, aurrak modu divertigarri batean jarduera kultural honetan parte hartzen duten bitartean. Nik ez daukat gehiago esateko. Deia egingo nieke, Barakaldoko gurasoei animatu daitezen eta ikusika udaleku honetarako izenak eman ditzaten, bere seme-alaben izenak eman ditzaten. Ez dakit behar duzuen gaztelania zerbait esatea, edo euskaraz esan da nahikoa den? Sí, vale. Bai. Bueno, lo que venimos a presentar hoy aquí es una experiencia piloto. Es una experiencia piloto para facilitar que los miles de críos y crías jóvenes que se han formado en euskera, en Euskadi, en nuestro sistema educativo vasco, tengan la oportunidad de desarrollar ese idioma en otros ambientes y en otras actividades. Tenemos una situación en la que, gracias al compromiso de muchísimas familias de todo el país, miles y miles de estudiantes han adquirido el euskera. Y nos gustaría que ese euskera que han adquirido en el sistema educativo y que les permite hacer cualquier cosa, que les permite desarrollarse en los estudios, que les permite desarrollar carreras en euskera o grados superiores de formación profesional o ser doctores en química y presentar sus tesis en esta lengua, pues tenga también mayor presencia en su uso cotidiano y en su uso lúdico. Y hemos elegido, por tanto, Barakaldo para hacer esta experiencia piloto en la que buscamos que los jóvenes y las jóvenes de 10 a 12 años pues tengan una experiencia cultural y lúdica que les sirva para entretenerse, que les sirva para aprender y que les sirva también para usar más el euskera. Es una experiencia piloto que, si funciona bien, llevaremos los próximos años a otros municipios de Euskadi. Y bueno, nos alegra mucho poder desarrollar esta iniciativa en Barakaldo, porque Barakaldo es uno de esos municipios, casi ciudad, ¿no?, que ha alcanzado una posición notable en el nivel de conocimiento de la lengua vasca en el conjunto general de la población, como ha dicho antes la alcaldesa Amaia, pero sobre todo entre la población más joven. Pues va a depender un poco de la demanda. Me gustaría decir que lo primero que nos ha sorprendido, y además muy favorablemente, es que antes incluso de que hayamos presentado públicamente la campaña, haya habido tantas inscripciones. Los últimos datos que tengo me los han pasado esta mañana y pensábamos que
queríamos ser optimistas y en su día pensamos en que podríamos llegar a las 200 solicitudes. La realidad es que estamos casi en 400 y que la previsión máxima que teníamos por la utilización de espacios y por la capacidad de organización, etcétera, estaba en torno a los 400. Si se produjera casi, bueno, pues si se duplicara la demanda, pues podríamos analizar la posibilidad de plantear otra chanda, pero bueno, va a estar un poco relacionado al número de solicitudes. Pero en cualquier caso, la primera tanda que teníamos prevista vamos a poder extenderla hasta las 400 personas y de forma segura porque un espacio de las dimensiones del BEC pues, nos permite hacerlo. Bueno, esperientzia berri bat zen, ez genekin zer erantzun izango zuen, eta egia da, deialdia egin aurretik, ia bete dela txanda honetarako geneukan aurre ikuspena, ez da? Uste genuen 200 bat familia edo apuntatuko zirela, eta gargoizean geneukan datua, ia 200 persona apuntatu dituztela udalekurako. Aztertuko dugu, eta asko hasiko balitz eskaera hau, baztertuko genuke nolako erantzuna eman liteken. Erreferentzia modura, uste dut, 10 eta 12 urte bitartean Barakaldon 2000 neskamutiko daudela. Barkatu? Ez, orain, osea, zabaldu berri dago, orain txari gera publikaki anuntziatzen kanpaina, ez da? Orduan ikusiko dugu, zenbat eskaritaraino iristen den eta zabaltzeko modua dagoen. Handitzeko modua dagoen.